txirrindularia, gaur lehen euskalduna Santikus Proban Kopa de Espainian, zorionak, konta guzu, nola ikusi duzu gaurko lasterketa? Bueno, hasiera batetik ondo ikusi naiz ez, taldeak kriston lan egin du, nik uste urteko karraiko berena egin dula talde bezala, eta oso ondo eraman diate karra oso zehar, bakarrik eskerrak aldizket eman. Urrengo zita importantena da Vuelta a Bidasoa korretuko duzu, nola ikusten duzu zure egoera, zure forman lasterketa horietarako? Ondo ikusten naiz ez, baina momentxe bertan bakarrik hau disfruto nahi dut eta ez dut Bidasoan pentsatzen. Momentxe bertan gaur rindetenakin oso guztuan nago eta hortan egia esan ez dut pentsatzen. Zorionak, eskerrik asko. Zuei.